Nivel crítico. Sistemas principales desactivados. Zer deu, hementxe gaude, eta... Jo, oide intro, ja enagotzen ez da nola itenean. Zer deu, jo, kalario, kaixo, jo, kalari, kaixo, nola itenean nik sarrera, ja enagozteko batzen. Bueno, hementxe gaude, Black Ops 3-aren bila, illa eta gutxigo falta, bueno, de hecho, zumate gura falta, oita egun, nolako bat, eta badakizu egiten da ginela mapa guztien errepaso bat. Kutsillo ezin duen ebeli. Ega! Hardcore moduan edo, bueno, pixkat libre, porque, lo. No queda zombita ebili. Temora asko, bueno, ya arma bereziko ju. Oide, geta, gaude Fifeko mapan. Fife! Hola, beba. Mapa oso saia dala. Capitalismo me está dejando sin prisión. Hola. Toca usar el cuchillo. Eta, hau, tuko jau? Total. Nuntxe. Eta, hola xe. Venga, bari, Black esaten eritzen bezala. Black Ops 3 azaroak 6an usteat, azaroak 6, amaika. No sustia estrenatzen, nago batzen, tio. 6 usteat. Vale, eta, bere garaian egontzen betan, ibili ginen, ez nuen ezer gratu, jolastu nahi nuelako, eta batipat multijokalaria bakarrik jarri zuetelako betan, eta badakizue gari infernu, alegia ni, jaja, zombilari amorratu naizela. Hala, venga. Eta, bueno, hemen egingo dugu Hardcore Nord Challenge moduan, nik asmatu bor, nik hola ditzeziot, baina, bueno, berez nodorzde, bakarrik arrezin dekela eserritxi, arau berezi batzukin, baina, bueno, tximaz, gameplaya pixka bat zailagoa egiteko, ez? Jokalaren entzat, eta hola zombiten ikasteko. Egia esan da zombiten ikasteko bideik errexena edo horrela da, hoi bai. Hola, azte bat nimezate, ateik irik gabetala, jakin askotan liko zatela, beraz humoreak irartu, Baina, bueno, hemen ikasiko zuen, pixar juntatu, elkartu, dolphin dive egin, a ber, Vale, opa. Bueno, eta badakizue, game erautxia, pixkana, aurreraka, eta, nahi izan ezkero, hortxe, gameerautxia.eus, aurkituko gaituzue, hainbat youtuber eta youtuberra bakarrik ez, youtuberrak edo bideoak ikaten duten bakarrik ez. Hola, venga, jakausiak. Baita ere aurkituko duzue foro bat, gogoratu, hola, bombazo. Euskal Minecraft zerbitzaile ere badugula, oker ez baldin banago eta zuzenduko didate, komentaiotan, ez dut gaustu, ez dut inorrik uste, baina igual du, izan divertu daite, zeten nahi gaitia. Minecraftat de baldedek, nahiz da, gauzuen bipeko sarrera batzuk edo lortzeko aukera, entatuko nago. Eta jakintuz beha itzeten ari den hau, game erautxiko departamento finantzieroko jauna dela, alegia, tesoreroa. Baina, guk ez daukagu inungo irasmo, hola! Iligarak! ¡Tener la revolución viva! ¿No hay munición? Voy a fumarme un puro. Bueno, pilatu, Buah. Bastante full equip, Gustaría bindetela, ¿no? Es. Va más allá. Momento tensoak, ¿ves? Hola, egiten divertidek. Bueno, a ver, ya tenak atzatizkartezkat, bai. Buah, zenbat demora zombitan ibili gabe. Ai, ama, oiga. Punten eskasa! Bueno, ara garrundan izabek, hori legia, A ver, azken egon dutxeak, Alegia, inglesez ez dut bezala, now, the money boss. Eta baita ere, pena emango du baino, doaitzak onartzen ditugu. Norbaite bere borondatez, euro bat, 2 euro, aber sentimo, eman bali maizkigu, gure proiekturako, gure proiektua Euskal Komunidade hau indartzeko. Ai, Euskal Komunidadeari aukera bat emateko edo bete izateko jokuak euskeraz eta informazioa euskaraz eta horiena. Gameerautxe.eusen barruan, badago, doaitza egiteko aukera, eta
hemendik esaten dizuet, egingo dugula zerbait berezia, doaintzak egiten dituen jendeari, baita ere aukera duzue Minecrafteko VIP sarrera horiek lortzeko. Aunque hori uste jatzen bukotaz itxola, porque bere gara nintzen, baina bueno, igual dik, basek hau beti jartzeak, horako batu. Oba, jo. Quick revive, mala. Kadabera hau. Arderán, aunque tarde meses. Oh. Me apiadaría de ti, pero es más divertido burlarse. ¡Boom! ¡Oh! Vale, va. Headshot. Chiquilla garigotea. Oh, joder ahí. No tío. A ver, escopetazo. Ahí está. ¡Boom! ¡Venga! There we go. Oye, ¿qué tal? Eta, upa. A ver, importante, que men. Ez duzte segarrengoa pasaketan ikan, Hoi ja esate dizuet. Es que hemen ezin dek elkar, zer, tío. Tío, lekuik hemen giroik eta iteko. Jaja, ja eskopeta iztik ez dakatzen, no? Bueno, bai. Oso kertu dikan, ordia. Bueno, igual. Y lo he dicho, vale. Venga, va! Epiko engollado, ya tengo aero. Hilari txok. Ez ba. Buah! Vale, bat, bi, iru... Ah! Bai! Nola! Sinaitek, venga, esate dizuet, Boa, demora pila ditxara, Bueno, horren arte, eta urrengoari izango gara. Izan untxa, aio! Ez da txarra nahuk.